bakartia, muturrekoa eta artisten artean ere berezia da Don Herbert litografo estatubatuarra. Haren lanek eta haren izaerak ez dute inor axolagabe uzten. Izaera hotzekoa, bakartia eta bere lan eta bizitzarekiko jeloskorra, ia hurbilgaitza, ulergarri eta gertukoa egiten da haren obra ikuskatzean. Izaera laberintikoa, forma geometrikoetan bilakatzen da bere obran. Erliebeak, laukiak eta koloreen uztartzea izanik, Koldo Mitxelenako ganbaran ikusgai egon den lanaren oinarri. Mila bederatzireun eta hirurogeita hamabost eta 2010 bitartean egindako lanen aukeraketa bat da erakusketa honetan ikusten ari zaretena. Lanek jarraitzen dute logika bat, baina garaiaren arabera aldatzen dira bai forma, xumeki bada ere, eta baita koloreak ere. Lanak askotariko bildumetatik hartu dituzte, guztiak elkartu eta erakusketa bat egite bidean. Don Herbert beraren bilduma partikularreko lanak daude, eta baita Altxerri eta Evelyn Botella bezalako galerietatik, Fatronik fundaziotik, Kutxaren arte ondaretik eta Rafael Canogar artistaren bildumatik hartuak. Don Herbert litografoa Detroiten jaio zen. 1974az geroztik maisu estanpatzaile da. Eta 1987az geroztik da Artelekuko litografia estudioko arduradun. Donostiako Artelekun baino lehenago, Madrilen sortu zuen Don Herbert estanpazio estudioa. Eta Grupo 15 taldeko kide ere izan zen. 70ko eta 80ko hamarkadako urteetan, garaiko arte tendentzia desberdinen aldarria egin zuen taldeko kidea injustu. Bereziki ezaguna litografo izateagatik bada ere, Koldo Mitxelenako ganbara bere marko lanen erakustoki bilakatu da kasu honetan. Hemen ez dago litografiarik, margolanak baizik. 25 obra eta 25 izate guztien artean elkarlotuak bai forman eta baita estiloan ere. Don Herbertek ez du bere obra hitz egiten. Berak esana da, berak ere ez duela bere burua ulertzen, eta norbere burua ulertu gura duenak, hobe duela filosofiara dedikatu. Horregatik ez ditu bere lanen gaineko azalpenak ematen. Ikuslearen begi eta sentimenduetan uzten du, lanen zirrikituetan barrena bidaiatzeko aukera. Lan guztiek bezala bere denbora behar dute ikuslearen sentimenduetan zerbait sortuko badute. Lehen begiradan, ehunka lauki txikiz osatutako lauki handiek ez dute eta materialen ehundura eta koloreen efektuek duten indarraren zantzurik transmititzen. Kuadroari begirada pausatuan, ikusleak lehen begiradan ikusten ez dituen efektuak ikusiko ditu. Kuadro bakoitza egiteko hilabeteak pasatu zituela onartu du Herbertek. Erliebe eta kolore bakoitza kontu handiz ipini ditu eta dauden tokian. Hortik, esku pausatua. Erakusketa Don Herbertek 70ko hamarkadan sortutako kuadroekin hasten da. Erakusketaren konposizio kronologikoak gaur egunera arte eramango gaitu. Hasierako kolore rosak, lilak edo tamalbak, denboraren iraganaz eta maisuaren garapen pertsonalaz, aspektu geometriko duen eta kolore ilunez osatutako kuadroetan bilakatzen dira. Orain, Herberten obrak
eskulturarekin muga egiten duela esatea, ez da gehiegizkoa. Horra hor bada umiltasunez egindako maisu eta artista handi baten obra. Bizitzaren esperientziak eta denboraren joanak garapen pertsonal etengabekoan bizitzera bultzatu duen artista baten lana.